Arratsalde on eta mil esker, eta bi gizon ondoren, badago hitz bat hitz berezi bat, askok jakin nahi du zein den. Esan nahi bat du, asko esan nahi du, badu hainbeste ahalmen. Hitz boteretsu, hitz arriskutsu, ta hitz ilegala omen. Beraz bakoitzak geure modura esateko gaude hemen. Esateko gaude hemen. Goizak itzuak dakar, gau beltza derrigor, hortaz ez da libratzen ezer eta inor. Intxaurrondotik oiu mingarri bat dator, torturatzen hariko zaizkizue gogor, baina ez etzi eutzi makinera iko. Gaurko egoeraz aritu dira, Silver Aitorta irati, gure saioak nahastu ditzala, sentimentuta eduki. Eskatzen dena justizia da, ez rutina, ez erruki. Enago ziur jomuga dugun, hurbil edota urruti, baina mugitzen doan herria, urreratuz doa beti, urreratuz doa beti. Kantatu egin nahi dugu kartzelen atean, kanta egin nahi nola txoriak atean, kanta torturatuak eran bitartean, kantatu errimakuz, kanta bapatean, kanta arnaz pixka bat daukagun artean. Berso batek zer esango dio, sufritzen dagoenari, baina ala ere zerbaitegatik egin ginen bersolari. Guk beti hori egin duguta, gaur berriz gatoz kantari, umore pixkat jarri nahiean egoera gordinari. Gure herria puzle bat balitz, luze gabiltz ezin osa, baina albiste latz denen gainetik, nor izan nahi eta goza. Saio honen